Premio, no noski. Baina zuentzu naiz, eta internako residentea naiz. Miguel Agarra, logaren maia dutasea. Eta nik Marta Brandiara dendaniko meiku bat. Así baino lehen agurra botako dugu. Sintoma batzuk kontuei segiz, edo durik denak ia. Hitz bat hautatu bestea jarri, zein dugu erabakia. Polita dugu behintzat guretzat, hemen orain eraikia. Ez bedi izan gutxienian, soilik festa aitzakia. Euskera okit ikusi zaitut, aurten betiko moduan, aholkutxo bat daukat zuretzat, izan ezazu goguan. Murgildu mingainetan, aldezu guztietan, eta zabaldu munduan. Aurrengo zita hartu martxoak 2013an. Aurrengo zita hartu martxoak 2013an. Euskeraetan osasungoan simbiosi adibideen biak batera suertatu ezkero Euskaldunon sendabide. Aurrerantzean osakidetzan izan daitezen lankide. Oe dugu zeregin hortan beharrezko errepide. Orainik ere ez bazerate, egin zaitezte bazkide. Egin zaitezte bazkide. Agurreta ore alkate jaunari, nola gurekin pozik bildu zeran ari. Nola aurkitzen geran ez aldan abari, osasuntxu begira etorkizunari. Honein da
hori txotx, eta batema baldin badago firmatu ez duna,